eski gu saiatze geha, baino, beak ez du nahi, eta esatet, ja, eski igual ez du nahi, zauta hau biziu, eta ez da zure kulpa. Baino, beak ezin du ebitau, eta horratikan berdu bere denboa irekitzeko. Eta emate baiozu, ez basea juten guztiz, seguru nago esateiet jungoa da. Defentsa mekanismoa duzela, ez? Minuta izan da, eta oan pixapa bestu nahi du. Bai, dade alde hartat emateko birano haino aldan iritsi, ofzea lanean bulnean atzetikan, juzaiten mesua diala gaur egun, bakila gizartea zerran bulnean, baino ez dala atzetik daun guzti, dako mezuak esaten, orduan, ez dala ere gizartea jartzen pitzatzen, zeba za irikitzen sinisaiatzen naiz, horren atzetikan dago da, zerbait. Nerabeen Garrasia, osasun mentala zaintzeko podcasta. Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Bulina, hautatua, bakartua eta jazartua izan nintzen. Gaurko, Nerabeen Garrasiko podcasta ze gaia eta hoxe da, bulina eta ziberbulina, Telmo. Bai, gai oso potentea, batez ere pixate kokatzen aztea aldera, suizidio saiakeren atzean, balotutako kauza nagusienetakoa dugu. Badaude alde batetik osasun mental arazoak, 127 inguru datza horretan, baino 160 baino gehiago nolabaiteko jazarpen baten ondorio da, eta horta, bulina eta ziberbulinaak presentzia handia du, ez? Bai, horrazkenen mito bat kendu berra daukagu, ze askotan egiten deguna da, ume kontuak, tontokeritzat, edo pasatuko da esan ez, eta ez dan pasatzen gauza bada, eta helduok kontua handia eukibar deguna, ze, esan dezun bezala, Telmo, nerabezaroan eta urtzaroan gehien sufritzen den gaietako bat delako. Eta areagotzen ari dena. Batez ere, bakeroz eta goiztiarrago edo, lehenago usten ari garelako, herramienta oso potente bat, ez? Smartphonea bezalakoa, eta horrelako jazarpenak emateko aukerak handiagotzen direlako neurri handi baten. Eta hor baditugu ezaugarri ezberdinak, ez, bulinarekin alderatuta. Alde batetik, ziber jazarpena izaten ari da zitala, hiru ezaugarri hauek betetzen dituelako. Alde batetik, ez da eskola esparruan gelditzen, bai, bulinarekin askotan gertatzen den bezala xe, baizik eta juten ezen tokira joaten aizela, dator nerekin, ez? Poltsikoan eramaten duelako une oro, eta hor da opresio emozional hori oso handia izaten ari da, eta ezin dute deskonektatu hortik. Baina bestetik, geroz eta jende gehiago da jazarpen horren jakitun. Ez da, nere kuadrian gelditzen den zerbait. Oso publikoa egiten den zerbait da. Eta hori da justu nerabe zaroan bilatzen dugun zerbaiten aurka doan, ez? Onartua izatea taldean. Justu horren kontra joten da zuzenean. Eta azkenik, izango nuke identifikazio zailtasun handi bat daula. Ez da, ume hau begi hau belduta duela etxera etortzen, baizik eta zarean gertatzen da. Eta zailagoa da hori identifikatzea, eta behin identifikatuta, ez, jazarpen hori ematen ari dela, nor ari den, edo zein dagoen profil horren atzean, jakitea zaildu egiten da, ez? Askoz ere zailagoa da zentzu horretan, beraz, hiru ezaugarri oso nabarmen ditugu, jazarpen mota hau areta latzagoa bihurtzen duena, ez? Bai, eta hemen, zuk esan dezunagatik, horregatik, ze garrantzitsua dan gaur egun egin barko genduken lanketa hori, orain arte ez dana egin, eta orain dikan ere askotan kosta egiten zaiguna. Ze beti hartzen da, edo jazartua, edo jazartzailea, edo ez, eta lanketa integral bat egin bar da, eta guztiak, baina ez da, errudunak bilatzetikan, edo ez, lanketa bat, bakoitzak ikustea nun dagoen zer egiten ari dan, eta ordun benetako, ez, erramientak eman gazte dume horrei, ze hori bestela, heldua zarora arte jarraitzen du, orduan, benetan guztiekin lantzea, ekaro pixutxua da helduarentzat. Zeo beda ez begiratu, edo bakarritzati bati, edo gero ikusiko ez gure testigantza, baina askotan fokoa, bakarrik jazartuari bakarrik eukitzea. Eta ez, hemen da biak, eta askotan ere sufrimendua leku guztietan egoten dalako, eta sufrimendu horrei beste bide bat ematen badiogu, ondorioak azkenen txarrak izan beharren asko zobeak izaten dira. Baina hortarako, Telmo, gure ahotsa jarri beharrean, guazen benetan entzutera, interesgarria dan testigantza bat, berak bulina pasa zuen, eta berak gu baino askoz ere argiago, azalduko du zein izan zen bere bizipena. Guazen hortara. Aurrera. Elkarrizketa. Bagoaz elkarrizketarekin, Telmoktanek hitz egin beharrean, gaur benetan iratiri utziko diogu hitz egiten, zeu bai dela Nerabeen Garrasia,
Irati, kaixo. Kaixo, Ongi etorri gurera. eskerrik asko, Bai. zuei, eskerrik asko gomidatzeatik. Gaur zuri entzun nahi zaitugu, ze zure testigantza benetan unkigarria da, eta zerbait terapeutikoa balima da zuk egin dezun ibilbide guzti hori da Irati, benetan. Eta Telmo, lehengo galderatxoa Iratirentzat. Bai, pixat ja hasieratik ez, kokatzeko gaia, zein zantzan zure esperientzia? Nire esperientzia izan zen, buelina jasanun psikologikoa, askotan, hasieran jendeak asko jutzait dakala ohitura fisikoakin lotura. Esate izuela zeitun. Jointzi zuen, zeitun jo horrekin lotzeu da buelina, eta ez duela zertan buelin mota asko dula, eta dene dakala min desberdina eta mina bakarrantzia hondiak ala, ez da gustatzen olako, konparatzia. Eta nirea izan zen, guraso betianik zantzuak eta da ikuste zituzten, balio txite ziatela, edo goza da ditze ziatela txikitan eta baina jas izan kontua behatzi urtekin edo da, batez mutil talde baten bitartez, eta neska talde baten bitartez. Eta azkenean jarrepen bazan, ez dakit bai kalian, eta eskolan, eta adibidez, nio gehiaro ez da juten itzan, nerik abuz, eta igual behar izan eta esate ziaten saluda, huitea, eta azkenean nior konten itzen hain itzan, baina barrutik zamin bat, igual kanpotik ez da nabari. Ta hodako bizipenak. Ta bueno, horretaz gain zeuden beste kuadriak etziatena burdatzen, baina etziaten egon hartzen. Orduan igual kuadrian nahi zuen sartzia bik, baina beste guztik ez. Ta igual gauza horrekatzen etzan lanketatiten, azkenean beldurroi ez, nik uste beldurra bat izala, esken igual berdina gertatzen zait, orduan hobeto nio da ondo nago, gauko naiz, eta azkenean momentu hortan zume baztea, baina ume horri erakotxe bertzaio, ez da ondo horretik beste bat sufritzen gehatzia. Eta nire gurasoak bulin hortan, neska eta mutil kuadria horren jazarpenakiko saia hauzean alikta gehien egiten, karo behentzako oso mingarri jazan egunero ikustian neharrez, nire nahiak esatia gaur egun nire gela sartze zala eta neharrezago. Eta hoda. Eta azkenean beti zerrekin etorrela. Eta behaiek, karo, alde batetik sufritzen nahi zian, baina indarrakata zituzten, hoi moitzeko, eta hemen zozin berda, saiatze zian beste gurasokin hitz egiten, eskolakin, eta gertu zen, eskolak erramientak etzeskala, egorak superatu entzio da, eta orduan, ezin izan zala konpondo, oneria etzula eukia maiera bat, obukaera bat, hortaz gaine bai errepikatu nun kursoz, baina eragin aukizun, aparte gila ikasketan aldetik ondo etortzen zitzaitela, eta gila geho ondo etorri zait, eta hortik aurre ikasketan oso ondo juntzait, salaketa tinun brutala, baina buinak eragin aukizula, zala nahi eta integratzean, eta horrekin. Baina etziaten horre jazartzen egunen bestia bezala, baina zaudela mutil batzuk, komentario itxusiak, bazkaten oroitzapen txarrak, baina ikuadrian are, berdina gertatu zen. Batzuk nahi zuela, baina beste batzuk ez zuela nahi, eta igual zekaten arrazoik. Baina ohitura hoigatikan, zuia ikusteagatik, ja etiketa hori dakazula, karrik zean bat, nik uste torreatikan, ez. Azken izan zen gauz bat, momentu naban eskala noizian behin, batez, ni herri hortatik dazkat horitzapen honak nire nahiak lagundu zialako bere lagunekin egotean eremate zialako herriko gaztiak asko golkauzian, asko lagundu zien, eta horrekin zin, ezautzia herriko girua, sozializatzia pixkat izan dara beste modu bate zeba lagunak nitun bizi zertan lagunak eukitzia, nire hori nik aldea atatzen itzala, dantzaiten, ontal, orduan nik individualki niko batzen naiz, horitzapen batzuk zorion txunezkala, baina aldare segitzezun egorak berdin, zagein, beste laitu namunekin noten itzan. Eta zagurasoken nuen nahi beti nahi, orduan eskertzen dira nahian laguntza hoi, edo herriko gazten laguntza hoi. Eta baina momentu baten, 2006-en, gurasoak hartu ziguenean nahi eta nahi, zanean nahi hor zorion txuzan. Esan ziguen, bira, zaiatu gehan modu guztita, eskolak ez dazka erramientako ez da ematen erantzun egoki bat, gurason partetik egia da batematekin itzein zala kasu bat eta ez da batematekin moztu zala, ama batek lagundu zulako eta bere semiakin eta jarri zituen moztuzun. Baina beste gurason partetik inora zilua, edo ez nire semiako iztuin, edo, karo, nire gaia ez da, nire etzai gertau, ez da biratzen, karo, gehore uste gertatzen zala, nire gurasak beti konsideratu ditut oso respetuz,
Ta, normal, a ber, azkenean zugura soezea sufritzezu, eta momentu baten, ostra, zure alabai, burdatzea etortzea eta da, pues, ez da erresazu goxo hitzeitia. Baina azkenean beti errespetua mantendu zutela, esateko gauzak errespetuz, eta benetan nahi zutela eraiki konponbide bat. Bai, ez egoztela errudunen bila, baizik eta zerbait irekin nahi zuten, eta egoera horrekin gelditzea, baina ez zuten erantzun hori falta jaso beraiek. zalazia hori de, behaik hartzezuela, ale batetik, ez den nahi, ezer jakine, bestatzuk, amurrutik, nik uste zea hori de, nire semia ez da txarra. Eta jau izateagatik ikustela, ez esaten nire semia gaiztua da. Claro, eta ez da hori. Gaiztua da, eta uste toi gaur egun uanikan gertatzen gozoa da, ez dira da ondo transmititzen mezuak. Bai, horretikan gure askori kostatzen zaio onartza hori, eta ez da zure semea txarra dela, baizik eta zerbait egiten didana, eta guazen denon artean konpontzea. Eta guk ez den nahi, eta nik ez den nahi pertsonai bazteruta gatzia. Unari gure zorez, behar interrauta hotia, baino hemen norbait sufritzen nahi da. Eta orduan ze pasatu zan irati? Ze pasatzen 2006? Esan deten bezala hartu ziguen eran eta esan ziguen, bira, hau da ez da bainoa, bakigu Jon zu hemen oso zoriontsu zehala, eta baino iratik behartu zoriontsu izan, zaurtzaro bat pasau, ez da laurtzaro, polit bat zarautza guaz, bizaberri bat astea, arrezgatzia da, etxe bat utziko dugu, herri bat uste dugu, eskola berri batea doa, eta bertze gertatzen. Osak, usurbietikan ez, zarautzera moitu zineten. Guau, ez, irati, zuretzako momentu hori. Ni guatzen nahi zituen esan da, ez da gila. Osea, ez. Karo, porque nik esan diat askotan, baina nola ez tezu nahiko ju nahi sufritzen nahi zea. Osea, bat, nire txia da, nik etxe hortan ni ez zitu naiz. Herria, parte sufritu dena momentu nazkat, esan egura bat etxean gaten itzala, eta enekila mundu aztertzen. Ez, ni zanle bakarrik juten izan musikakin pasatzea, porque ber nun bizioi, eta ondo intzian, eta nahiz arrependitzen horrati dakaterri horri karinua. Eta nire parte da, osea, ni usuruilarra sentitzen naiz. Eta baina nion ez, baina banekin nire honeako zala, eta behik bai zeu da, ezan behikiko aserre bat, zan egorakiko aserre bat. Eta zemoz, bide berri horretan zautzen? Ziran enekan gogoa ezertako. Osa, nik enu nahi eskola juna, eskola bazekin jagora, Orduan, gedaten noten itzan, kamomila ematezien, liburak irakurtzen, pixkanaka junitzen, iotzen klasea, eta orduan, hasieran enu nahi, nik guatzen ez, egun hoi, usurbien hildo, urrengo unean ez nau, eta jakin, azkengo gaua ja, eta beste etxe baten, beste gela baten, ningun aldo momentu, da nula sentitzen ere etxea, oso, sentimendu rarua, eta jendeakiko enitzen irikitzen. Usurbien ere ez, sana, eta azkenean zuzurritzen aizanean hoi, konfiantza ez da kasu, eta igual baten batek nekin ez momentu hortan, baina nien egon, eta momentu askotan gaur egun entzutet nitzaldik ematituten jan. Ezke guzaiatze geha, baina beak ez du nahi, eta zate, ja, ezke igual ez du nahi, zauta hau iziu, eta ez da zure kulpa. Baina beak ezin du ebitau, eta horratikan berdu bere denboa irekitzeko. Eta emate baiozu, ez bazea juten guztiz, seguru naho, zateiet, jungoa da. Defentsa mekanismo bat bezala, ez? Minuta izan da, eta oan pixapa bestu nahi du. Dade alde hartat emateko, birano haino aldan iritsi, ofzea lanean bulnaratzetikan, juzaiten mesua diala gaur egun, bakila gizartea zerran bulna, baina ez dala atzetik daun guzti, biolako mezuak esaten, orduan, ez dala ere gizartea jartzen pitzatzen, zeba za irikitzen sinisaiatzen ez, horren atzetikan da zerbait. Eta hoi, eta kostau zitzaiten, baina zientzan pertsonak ezautzen, ondo iteziatenak, eta azkenian, junaiz badoratzen esperientzikin, zazarautze bai, ez da izan kodurra roxa, ezautu ditute bai pertsonak, dianak ondo portau, edo bai importantzi berdina mandiela, kuadriakoa ez bazea ezintzea odako gauzak, Bai, Euskal Herria eta kuadrilla. Ez zina harritzen. Zan gauzat ez zila harritzen, baina zenitzen ezautzen pertsonak ondo itezinak, eta denboakin eta esperientziaskokin kaset hoi baduratzen nahi ogoitut, eskuakin, behatzakin kontautako lagunak, benetakoak, batekin, amagoste o amase hogei, kezet, giro batzutan guztua zaula, baina benetako horiek eukitzia horreak alabadoria. Eta hodakoak aurkitu ditutenean, horien tan bolkau naiz, horietan apoiau naiz, eta horrek eman dit indarro izateko, oain hainez bizitzen laguntasuna, eta oain ja hainez experimentatzen, hoi. Eta iratizukor nola eman diozu buelta, orain nola zaude, zer egiten dezu? Kontatu pixka bat hori, hola, labur albalima dezu? Egia esan oso ondo nago, azkenean, ja ez da karga bat motxila hoi utzi nuen,
lanketa bat izan da, denboakin, lanketa pertsonal bat berda bai, laguntza psikologiko batzutan ondo tortzea eta biharrezkoa da, perfecto, jun, osasun mentala da, honik gauzik importantena da, baino, lanketa pertsonal bat izan da, gaur egun ondo nagoela, eta ondo egoteatik, atatzen zaitela beste laguntzia. Eta horrikiko hasi nintzen nuen dela 4-5 urte proiektu batekin itzaldik ematen, rolling playing bideoak grabatu nitula nire testigantza saltzen, eta juna izela ikastetxe desberdineta itzaldik ematea, espezialki Axularren kolaboratzet, baina eukinun aukera usurbilea juteko. Berriro bueltatu zinen, zure ikastetxe hartara. Wow. Lehen urtean izan zen, behar jertzean ekin harremanetan, eta nik esan nien, noski ni joalda laguntzea, aportatzea, eta orduan mazan errespetu guztiz, eta askatasuna guztiz, noski baiet, junitzen, odas izan zen, oso eraikitzaia, baina ikustez netzako, eta behintzako, netzako azkenean ni ja ondo nago gai honekin, baina azkenean netzako izan zen, itzalik ematean beste laguntzan joan, eba izan zen, netzako ere zoze pertsonala ez, beste laguntzen ebaien nintzen, ume hori ebaien nintzen, azkenean eredu bat izaten, baina nire ume horrentzako ere zan, ja izteko, jazta. Era ziklo baten, sendatze bat bezala. Eta hor jasatea hau gertau da. Hau gertau da. Ja, no? Azkenean jendeak aldudako jakin, baina azkenean zuk esatea donko pertsona, hau zan. Izan zain eraikitzaia, azkenean etorri zan pertsonak ezautzen ditugunak, umiak emozionauta, komobiuta, nire barrutik oso komobiuta neon, eta izan zan, zoragarria. Egia zan, nino zenun imaginauko. Eta izan zen, nintzako ere pakia, ja pakian ikan herri horrekin, eta maitasuna debakat herri horri, baina ja prozesu horri eskolai ebai pakia, eta ja pakiakin, eta behin partetik bai erantzun oso gokia, azkenean orientatzaileak galdera entzian, momentunekin tratauzunak, entzian galdera, zuregatik alde guintzo gehiago, eta pentsatzen jarri nintzen eta zanion, hartu adibidez eta eredu bezala berriro ez gertatzeko. Azkenean nik enao basea hortan, hau gertatzek gertauin da, balio izatia ez, berriro ez gertatzeko. Eta hortan segitzet, ikastekin talde itzalik ematen, eta guain dakatasmoa azteko gurasokin itzalik ematen, ikustetelako ere biharrezkoa, konsientziatzeko. Irati benetan, mila esker, zorionak zure buelta guzti horrengatik, ez? Zerbait erabat mingarria zena eraikitzaia bihurtzagatik, nik uste zure testegantza ikaragarria dela, eta gure liburuatan eraben garraxiakin era bat doan filosofia bat dala. Así que eskerrik asko gurera etortzagatik, eta espero dugu zure hotxa leku askotan entzutea Irati. Eskerrik asko. Ni esker. Vitamina dosiak. Iratiren hitzen ondoren, vitamina dosi batzuk ekarriko ditugu. Telmo, lehengo vitamina dosia ziberbulinarekin zer ikusia duna? Gogo eta bat plazaratzea aldera ez. Pentsa dezagun, nun dauden aukera gehiago ziber jazarpen bat ematekoa. 9-10 urteko nerabe baten gan usten badu horrelako gailu potente bat ez. Zenak ez dakien, edo ezin duen, hobeto esan da. Bere ekintzen epe ertain eta luzeko ondorioak aurra ikusi, edo zaria lehen etxiko duen arriskuen aurretik. Eta bere ekintzen ondorio legal, psikologiko, emozional eta moralak oinarrituta ez dituen nerabe batengan utzi ezkeo mugikorra, edo heldu batengan zenak baduen honeko ez, ikuspuntu guzti hori jorratuta, balore sendo batzuk eraikiak, autoestima eta identitatea behara baita ere, eta oso jakitun da horrelako jazarpenek eta ekintzek ze ondorio ekarritzazken maila ezberdinetan ez, lege aldetik eta emozionalki eta bestelakoak. Eta era berean, hausnartu dezagun, nork kuidatuko dituen hobeto guzti horien ondorioak. Heldu batek, esan bezala nolaiteko sendotasuna duena, maila horietan, moralean, autoestiman baloretan, edo sumendi emozional baten nerabe batek ez. Bigarren vitamina dosi bezala, Iratiren hitzak entzunda, ze garrantzitsua dan, eta nik uste bulinean ere zer ikusia daukana ez, askotan asko kostatzen zaio gizakiari onartzea geizki egindet. Ze, hemen gizartean oso kulpatzaileak eta zigortzaileak eta zigorraren beldur daukagu orduan, ez da hortik jun behar, eta bai esatea, ostras, heldu bezala ez naiz konturatu, ez det ikusi,
eta erreparatzeko modu bat bada, ez? Momentuan erreparatu ezin izan degunean, ondoren esatea, ostras, ez nun ikusi barkatu zer egin dezaket. Eta berdina da, ez? Bullyingeko kasuetan integralki ikutzen bali badago, limagoaz betik errudun bila edo, ez, da, bakoitza hartu zergatik, nundik, ez, egiten ari dan hori, eta hortik erantzunkizuna, goratu esatak duna, erantzunkizuna da erantzuteko gaitasunak ematea, bai, alde batetik eta bestetik, orduan, ze politia gure egozentrismo hortatik anatera, eta konduratzea, ostras, geizki egin dut. Eta ez da ezer pasatzen hori onartzagatik kontrakoa, hori izan daike beste pertsona batentzako ibilbide berri bat irikitzea. Orduan gehiago esan dezakegu, markatu, geizki egin dut eta sentitzen dut. Bueno, hoxe izan da gaurkoa, gure gaurko nerabeen garrasiko podcasta, urrengo batera arte. Altxa burua eta altxa osasuna. Aio. Nerabeen garrasia entzun duzu. Nerabezaroko osasun mentala zaintzeko podcasta. Zuzendaritza Iñaki Beraetxe. Gidoia eta aurkezpena Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga. Soinu grabaketa eta montaiak Iñaki Beraetxe. Grafismoa eta postprodukzioa Lander Rallon eta Arantxakonde. EITB podcasten entzun eta jarraitu dezakezu Nerabeen garrasia. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ondaimen ekoizpena.